Goizeko 9:59 atzo eduki zenuten azken analisia, binakako txapelketa nagusian Lasok eta Albizuk jaka eta iztuetaren aurka Lizarran jokatutako norgehiagoka horrena, eta gaur beste jardunaldi bat hasiko da, kasu honetan lehenengo norgehiagoka B seriekoa izango da, gaur hasiko da Amorebi eta Etxanon, eta astelenean amaituko da Tolosako Beotibar pilotalekuan. Gogora ezagun, lehenik eta behin sailkapena nola dagoen une honetan. Bi partida besterik ez dira jokatu, baina Murua eta Gabirondo dira lider, tanto aberaxagatik 2 punturekin, 2 puntu dituzte baita ere Amianok eta Eskirozek eta Dariok eta Lozak, Peñak eta Salaberrik eta Senarrek eta Ugartemendiak puntu bana dute, eta punturi gabe dira momentuz, Zubizar eta Aranguren, Rekalde Bikuña eta Salaberria eta Gaskue. Gaurkoan, punturi gabe dauden bi bikoteek neurtuko dituzte indarrak Amorebietan. Salaberriak eta Gaskuek Rekalde eta Bikuñaren aurka jokatuko baitute, nik hemen Salaberria eta Gaskue ikusten ditute favorito, iruditzen zaila da badutela garaia puntuak batzen hasteko, atzean indarrak hasiera batean behintzat nahiko berdinduta egongo dira, egia da aurrekoan Inigo Bikuñak partida ona jokatu zuela, naiz eta azkenerako etzien irabazteko balio izan denbora luzez Dario eta Loza gehiago izan zirelako, baina orokorrean atzean indarrak berdinduta egongo dira, eta aurrean nik uste Salaberriak jada hasi behar duela, bere veterano kutsu hori edo ateratzen, badira urte batzuk jada beserie mailan horre dabilena, eta jada hasi beharra dauka kutsua zukua ateratzen bere esperientzia horri, aurrean Rekalde erritmoa ezarri beharko du, aukerak eduki nahi badituzte erritmo oso bizia, bestela badakigulako Salaberria eroso arituko dela, eta ea zer gertatzen den, baina lehen partida honetan mintzat, Salaberria eta Gaskue favorito. Bihar Bartzelonako Valde-Hebron pilotalekuan, Dariok eta Lozak Murua eta Gabirondoren aurka neurtuko dituzte indarrak, biek ala biek bitik 2 partidak irabazi dituzte, beraz lidertza egongo da jokoan norgehiagoka honetan, eta hemen Murua eta Gabirondo ikusten ditut favorito, atzean berdintasuna egongo dela iruditzen zait, baina aurrean naiz eta Dario eta Loza finasi diren, Ander Murua ere serio dabil, azken bolada honetan, eta iruditzen zait Gabirondorekin batera bikote bikaina osatu dezaketela, eta atzean berriz, Carmelo Loza partida batzuetan, bai lehen norgehiagoka horretan, eta bai aurreko astekoan ere, bietan une batzuetan larri xamar ikusi genuen, Baños de Rio Tobiako atzelaria, eta ikusiko dugu Bartzelonakoa orainik ere galdera ikur bada, frontoia azkarra delako, eta Lozak hor sufritu dezakelako, horregatik Murua eta Gabirondo favorito hemen. Donostiako Atano 3. igandean jokatuko dute Zubizarretak eta Arangurenek Senar eta Ugartemendiaren aurka. Zubizarreta eta Aranguren irtengo dire hemen favorito, jada puntuak batzen hasi behar dute, Arangurenek eman beharko du noizbait aurrera pauso hori eta bermea eman behintzat, Zubizarreta ikusi dugulako abaguneak izan dituenetan fin dabilela, baina atzelariak noski ezpadu dominatzen, ezpadu laguntzen, zaila da, hor jokoan sartzea, egia da atzean hasiera batean Ugartemendia kolpez eta gehiago dela, baina Aranguren tarteka dominatzera pasa daiteke, hor Ugartemendiak sufritu dezake, eta Aranguren gainera irez eta dituen baliabideekin Ugartemendiari aurre egin diezaioke, eta aurrean Senar jokozkanpo guzteko beta eduki ere Zubizarretak aukerak izan ditzan. Horregatik, Zubizarreta eta Aranguren irtengo dira favorito norgehiagoka honetan. Eta astelenean Tolosako Beotibar pilotalekuan, Peña eta Salaberri, Amiano eta Eskirozen aurka izango dira hemen. Peña eta Salaberri irtengo dira favorito, egia da Amianok eta Eskirozek bitik 2 irabazi dituztela momentuz, baina Peña eta Salaberri bikote ona osatzen dute,
aurrekoan Zubizarreta eta Arangurenen aurka ere eroso aritu ziren, erakustaldi handirik eman gabe baina iruditzen zait Peñak hemen gainera kontuan izanik lehen mailakoek uzten dituzten pilotekin jokatuko dela eta abar Peñak hemen desberdintasuna markatu beharko lituzke, bi aurrelariek profesionaletatik ez ezik afizionatu mailatik ere oso ongi ezagutzen duten pilotalekoa da, batetik Peña Tolosakoa delako eta bestetik Amiano Tolosako klubean urte askotan ibili delako, horregatik, Peña eta Salaberri favorito, atzean Salaberri eta Eskirozen artean behar bada Eskiroz puntutxo bat gorago badago, baina Rubenek eusten badio Peña eta Salaberri irtengo dira favorito. Hauxe beraz uste duguna, ea zer gertatzen den, gogoratu gaur gauean bihar goizean ez dakit noiz zehazki, Salaberriak eta Gaskubek Rekalde eta Bikuñaren aurka Amorebietan jokatuko duten norgehiagoka horren analisien dugula.